Kaixo. Hementxe dugu Adrian, eta erakargarriagoa egin nahi dugu, edo behintzat aldaketa pixkatildo horretik dator neskentzat. Erakargarriagoa izan dadin. Bueno, nik egia esan, bisagiesmo aldetik nahiko ondo ikustet, Osa, nahiko ondo dauka. Bailea, beti izan apurbe desastre. Igual, kenduko nioke, bai, apur bat, atzetik, bai, alboetan batez bez. Volumena galtzeko. Bai, hori da. Baina bestela, niretzat bere luka egokia da, bai, hilari begiratuta. Eta, bueno, aukeran lehengokoa izango litzateke, luzeagoa iztea eta bizarra sortzea. Bigarrena da gehiago bere estilokoa, bai? Flekilloa dauka eta gero aldetan dauka gitziago. Horrek egiten dagoena da estilizatu gehiago atzean. Kasu honetan, beraitak beti esate dio hilea mozteko eta amak luzea uzteko. Eta hor geratzen da erdian. Eta erdian geratzea, beraz... Amak esaten dit luzeagoa eramatea, aitak berriz laburragoa, eta niri bostasola. Hirugarren aukeran, esango litzateke hemendik ebagitea gehiago, bai, eta volumen apur bat sortzea. Bueno, bera irikia dago, gure proposamenetara. Zeu zara profesionala, beraz, zure eskuetan izan dut. Ailea moztu, ala margostu edo bardin zait. Edo zer.